Ariketa fisikoa osasungarria da eta egin behar da, baina sendagaien antzera baditu ere bere bigarren mailako ondorioak, adibidez lesioak. Lesioak kezkagarriak dira, ze lesio batzuek etorkizunean osasun arazo kronikoak ekarri ditzakete. Eta horrek gure bizikalitatea jaitsi dezake. Eta hor, bi adibide argi daude. Alde batetik, lesio artikularrek, belaunean edo orkatilean gertatzen direnak, etorkizunean artrosia pairatzeko aukerak handitzen dituzte. Bestalde, garuneko konmozioak, errukbian edo boxeoan ikusten ditugun buruko kolpen ondorioz, larriak direnean edo askotan errepikatzen direnean, neurokogniziozko arazoak sor daitezke. Ondorioz, lesioak prebenitu egin behar dira, gure bizikalitatea zaintzeko, eta nahi adina ariketa fisiko egiteko aukera eduki dezagun. Arrisku faktore asko daude, eta jarduera bakoitzak eta lesio bakoitzak bere arrisku faktoreak edukiko ditu. Baina orokorrean bai esan dezakegu jarduera bera dela lehenengo arrisku faktorea. Adibidez, norabide aldaketak, jauziak edo kontaktu egoerak dituzten jardueretan, adibidez, talde kiroletan, lesioak sarriago gertatuko dira. Gero ere, kontuan eduki behar dugu norberaren egoera fisiko eta psikologikoa, ia jardueraren eskakizunetara egokitzen den edo ez. Eta horren ildotik beste hainbat kanpo faktore, hala nola, elikadura, atsedena edo erabiltzen dugun materiala. Baina gero nik ere bai azpimarratuko nuke arrisku faktore garrantzitsu bat direla aurretik jasandako lesioak. Hau da, lesio zehatz bat jasan duen pertsonak, lesio berdin hori etorkizunean pairatzeko aukera gehiago ditu, lesio hori jasan ez duen norbaitekin alderatuta. Eta hori, erabilgarria izan daiteke gure puntu ahulak ezagutzeko. Lesioak aurrezatea edo lesionatzeko probabilitatea jakitea ezinezkoa da. Zergatik, lesioa oso gertaera konplexua delako, non hainbat faktorek parte hartzen duten. Eta momentu honetan ez dakigu faktore horien puzzlea nola sortu. Orain arte saiakerak egin dira lesionatuko diren kirolariak identifikatzeko metodoak garatuz. Baina momentu honetan metodo horiek txanpon bat airera botatzea bezain onak dira. Hau da, zoriezko hautaketa bat bezain onak. Beraz, momentu honetan lesio arriskuaren inguruko informazioa lortu nahi badugu, zentzuzkoena da alde batetik jakitea gure jardueran zeintzuk diren lesio ohikoenak, eta horien artean azpimarratu larrienak edo etorkizunean osasun arazoekin erlazionatu direnak, eta bestalde jakin guri ze lesio eduki ditugun gure bizitzan zehar. Informazio horrekin gure prebentzio helburuak zehaztu ahal izango ditugu. Prebentzio eskuhartzeak beharrezkoak dira eta zorionez funtzionatzen dute. Adibidez, oso ohikoak dira, indarra, malgutasuna, oreka edo koordinazioa bezalako gaitasunak hobetzera zuzenduta dauden ariketa programak. Programa hauek egiteko oso denbora gutxi behar da, 10 minutu, 2 aldiz astean. Eta ikusi izan da lesio artikularren erdia baino gehiago prebenitzen dutela. Beste batzuetan, hobe da ezer ez egitea eta atsedena hartzea. Adibidez, buruko kolpeen kasua. Buruko kolpe larri bat dagoenean, onena jarduera bertan bera ustea da ondorio larririk egon ez daiten. Orduan, prebentzio eskuhartze asko daude, sinpleak dira eta funtzionatzen dute. Ondorioz, orain falta dena da, ariketa fisikoa egiten dutenak hezitzea eta kontzientziatzea horrelako programak martxan jartzeko.